Esan bezala, gurekin dugu Gotzon Joseba Egia Goienetxea jauna, Gipuzkoako Foru Aldundiko Euskara Zerbitzuko buru ohia, ongi etorria gure batzordera, eta zuzenean hitza pasako dizut, zure agerraldia egin dezazun. Ederki, mila esker, gaur aukera emateagatik batzorde honen aurren hitz egiteko. Printzipioei buruz nahi nuke hizketan hasi. Iruditzen zait, printzipioak oso garrantzizkoak direla politika publikoak itxuratzeko, politika publikoei orientabide bat eta ikuspegi bat emateko. Eta adibide bat jarriko dut, hezkuntza lege berrian, nire iritziz, printzipio batzuk, nire ustez oso garrantzizkoak, eskola publikoaren aldezpena eta segregazioaren kontrako borroka, printzipio horiek nire ustez ez ziren beharraina edo behar bezala babestu ezkerreko indar batzuen partetik, eta orain gauden egoeran gaude. Alegia, segregazioa kasu eta leku askotan ez bakarrik ez da gutxitu baizik areagotu eginda. Eta bihar izango dugu horren erakusgarri espero dut nik haundi bat Bilbon. Segregazioa ari dalako areagotzen leku askotan esate baterako hemen Gasteiz. Printzipioak oso garrantzizkoak dira, baina baita ere esango dut printzipioekin bakarrik ezin dirala politika publikoak egin. Printzipioak behar dira, baina printzipioekin bakarrik ez. Eta kasu hontan, alegia enplegu publikoaren legearen reforma, ez dakit izena zehazki hori da, baina ulertzen diazute, ez da? Erreforma hori eztabaidatzen ari geranean, ez gera printzipioari buruz, eztabaidan, baizik printzipioaren aplikazioan. Esan dezagun, printzipio bat, 1982tik euskararen legeak ezarri zuena. Euskaldunok eskubidea daukagu, administrazioan, euskaraz hartuak, hartatuak eta ongi tratatuak izateko. Hori ez dago eztabaidan. Ez, eztabaida da, orain, nola aplikatuko dugu printzipio hori? Ze mekanismo jarriko ditugu printzipio hori gauzatzeko? Mekanismo zentzuzkoak. Uste dut hori dala. Orain, eztabaidan deguna. Alegia, zehazkiago esateko eztabaidan deguna, iruditzen zait, dala, enplegu publikoaren hizkuntza eskakizunak. Hizkuntza eskakizunen sistema hori nola itxuratu eta nola aplikatuko degun. Azken boladan, entzuten ari gera, behin eta berriz, epaitegien oldar aldi bat dagoela, euskeraren kontra, euskaldunon eskubideen kontra, eta bar. Ez nago ados ikuspegi horrekin, ez nago bat ere ados ikuspegi horrekin. Iruditzen zait, epaileak egiten ari direna, dala, dauzkagun arauak aplikatu. Eta ez alperrik 2014an Eusko Jaurlaritzak onartutako 19/2024 dekretua Euskal Sektore Publikoan euskararen erabilera normalizatzekoak berriz ere ezarri zuen proportziozko sistema bat. Eta diot berriz ere dekretu honen aurrekoa 1997koa zalako, 27 urte, ia 30. 27 urte geroago, dekretu hori berritzerakoan prozesu luze bat egin ondoren, Jaurlaritzak erabaki zuen proportziozko sistema hori ez desitxuratzea, ez hankaz gora jartzea. Nire ustez, esango dut baita ere aldi berean aukera on bat galdu zen hori gehiago oraindikan zehazteko. Bukaeran izango dut hortaz. Gehiago zehazteko, alegia, proportziozko sistema hori nola aplikatu behar dan administrazio bakoitzean. Baina, 27 urteren ostean, hori mantendu egintzan, eta iruditzen zait hori nahiko, nola esango nuke, nahiko adierazgarria dela. Orain,
hemen parlamentuan zuek, talde politikoek, bi talde politikok, aurkeztu dituzute proposamen batzuk. Enplegu publikoan hizkuntza eskakizunen sistema hori zein eratan aplikatu behar dan gehiago zehazteko, dirudienez, hala ulertzen denik behintzat. Orduan nahi nuke bi proposamen horiei buruz zertzelada batzuk nire iritziak eman. Eusko Alderdi Jeltzaleak aurkeztu duen proposamenak nahi ez zait iruditzen justifikazioetan, ez zait iruditzen kontzeptualki zehaztasunez kuantifikatzen zailak diren parametroetan oinarritzen denik derrigortasun indizea. Administrazio bakoitzak gaur egun aplikatu behar duen indizea. Ez zait iruditzen hori zaila danik. Ez kuantifikatzen komplexua dan, datu bat danik, biztanleria eta etxebizitza zensu eta estadistikak esan egiten du. Esan egiten du. Datu hori zenbateraino dan fidagarri hori beste kontu bada. Auto aitorpen bat. Badakigu horrek izan ditzakela desbideapenak, baina enkuestek ere dauzkaten bezala, eta sistema guztiek estadistikoek dituzten desbideratze arazoak izan ditzake honek, beste ozeinek bezala. Orduan, EAJak proposatzen duen azken funtsean da, administrazio bakoitzak erabakitzea, zein dan bere derrigortasun indizea, zenbat lanpostu, ehuneko zenbatetan lanpostuetan aplikatu behar dan derrigortasuna. Da, nire iritziz oso irtenbide arriskutsua da. Alegia, bilatzen baldin bada, babes juridiko bat ematea udalei, adibidez. Ez ditzaten, etengabe edo rekurso judizialak izan eta bar, iruditzen zait, irtenbide honek segurtasun juridikoa ez duela handituko, alde batetik eta bestetik, iruditzen zait, horrekin batera, udalei, bereziki udal txikiei, erantzukizun puska handi bat jartzen diela bizkar gainean. Jakinik, udal askok oso baliabide eskasak eta oso baliabide badaezpadakoak izango dituztela, behar dan bezala justifikatzeko derrigortasun indize bat edo bestea jartzea, berdin zait gora edo berdin zait behar. EH Bilduk egin duen proposamena, nire iritziz, proposamen utopiko bat da gaur egun. Utopikoa da, aplikazioa ezinezkoa izango dalako, alde batetik. Baina bestetik, kezka handi bat sortzen dit proposamen horrek, eta da, gizarteko jende xumeenentzat aurkako neurri bat izan daitekela hori. Alegia, euskara ikasteko ez denborarik, ez dirurik ez daukan jendearentzat. Zergatik jende horrek nekez izango duelako aukera administrazioan inoiz lan egiteko. Eta oso gogoan izan behar dugu, oso, nire ustez, oraingo esaten dan oldarraldi horren kontuan, bere alan atorre, testu ingurua ere pixkatzeaztera, baina oldarraldi hortan gatazkak eta erabaki judizialak eta beraz errekursoak etorri dirala beheko mailako lanpostuetan, oso gutxitan goi mailako lanpostuetan, ingenieroak, medikuak, ez etorri dira zeladoreak, udaltzainak, administrariak. Presioa arikera eta horrelako neurri batek gehitu ingoluke presio arikera beheko mailako lanpostuetan konzentratzen. Beraz, nire ustez horrelako neurri batek berriz esango dut, gizarteko jende xumeenentzat izan diteke arazo handi bat. Izan ere, oldarraldi esaten danean, iruditzen zaite, eta erabaki judizialak eta administrazioek egin behar izan du dituzten batzuk, aldaketak eta bar, diotenez, epailek behartuta. Iruditzen zaite testu ingurua oso garrantzizkoa dela kontuan izatea. Hau ez da, derrepente, ez genezake pentsatu
euskeraren aurka omen dauden epaile guztiak ados jarri direnik, golpean, danak batera, ahots batez, erabakiak hartzeko. Hori ez da gertatu, inolaz ere. Hori ameskeri bada. Testu ingurua oso garrantzizkoa dana da, auziak eta epai hauek etorri dirala, Europar Batasunak agindu zionean Espainiako erresumari bere administrazio publikoetan prekariotasuna gutxitu egin behar zuela, eta gutxitu egin behar zuela azkar. Eta hortarako, Espainiako gobernuak eta parlamentuak, kongresuak zabaldu zuen bide bat, bide salbuespenezko bat, egonkortasuna izan dudana. Alegia, eta hitzak berak esaten du, egonkortasuna zer da, prekario zeuden langile horiek saiatu bide berezi eta labur batez finko bihurtzen. Orduan sortu dira arazo guztiak. Zergatik sortu dira arazo guztiak? Nik bi alternatiba ikusten ditut bakarrik posible. Bat, ordura arte, hamarkadatan, azkenengo 2-3 hamarkadatan, administrazio publikoak gaizki aritu dira jokatzen. Ez dute kontrolatu zenbait langileren jarduna ikusteko, egiaztatzeko, hizkuntzaren erabileraren aldetik, eta beraz, herritarren hizkuntza eskubideen aldetik gauzak ondo egiten ari ote ziran. Hori da alternatiba bat. Eta beste bat, da, egonkortasun prozesua iritsi direnean administrazio gehienek erabaki dutela, nere ustez zentzurik gabe, lanpostu ia guztietara, edo kasu batzuetan guztietara, derrigortasun bat zabaltzea. Jakinik, lanpostu hoietan, esaten ari geran lanpostu hoietan, 5, 7, 10, kasu batzuetan 20 urtez lanian aritutako langileak, langile prekarioak, ezingo zutela inola ere, baldintza hori bete. Besteak beste, egon izan du dialako urtetan lanpostu hoietan derrigortasunik gabe, eta beraz, inolako erreztasunik gabe euskaltegira juteko, eta euskera lan orduen barruan ere ikasteko. Halako batean, 100% plazan 100% derrigorrak dira. Eta langile askok ulergarri dan bezala auzitara jo dute. Eta gainera iruditzen zait hor ari dirala, erabaki horiek hartu dituzten administrazioak ari dirala irudi negargarri bat nire iritziz ematen. Eta da, hizkuntza eskubideak eta eskubide laboralak kontrajarriak daudela. Eta nire ustez ez daude kontrajarriak. Gauzak zentzuz egiten baldin badia. Ez daude kontrajarriak. Baina argi gertatu dana da, egonkortasun prozesuak iritsi dian orduko, administrazio askok, gehienak, pila batek, erabaki duela, derrigortasuna lanpostu guztietara zabaltzea. Eta hori testu ingurua, ez da beste bat. Ez da epaileen jarrera bakarrik. Epaileen ideologia egon diteke, jakina egongo ez da. Dagoen bezala, emakumeen aurkako indarkeriaren kasuetan eta bat. Bai. Baina hori ez da faktore. Ez da izan faktore eragile bakarra edo erabile nagusia izan da, beste hau derrigortasunak zentzu gabe zabaltzea. Eta aukera eman diazuetenez hitz egiteko nik gomendio batzuk nahi nituzke egin. Nere ustez, 19/2024 dekretuak ezarrita daukan proporzionaltasun sistemak bere balio erakutsi du. Eta nik reklamatu nahi nuke hizkuntza politika datuetan oinarritzea. Politika publiko guztiak bezala, datuetan. Ez bakarrik teorietan, ez bakarrik ikuspegi politikoetan, ez bakarrik egiaztatu gabeko hipotesietan,
Ez bakarri diskursoan, ez datuetan. Eta proportzionaltasun sistema honek 1997tik indarrean dagoena, erakutsi du, eraginkorra dela, gutxienez bi gauzatarako. Bat, herritarren hizkuntza eskubideak errespetatzeko, ikusi besterik ez dago, errepaso bat eman mesedez, elebidek edo hizkuntza eskubideen behatokiak 2024az argitaratuak dituzten txostenak. Eta horrek ikusi goituzte, reklamazioak badaude, egongo ez dira ba, dana hobetu diteke. Hori Fernandoren egilea da, dana dakigu, hobetu ditezke, dana hobetu diteken mundu hontan, jakina. Baina eman begiratu bat, zetik iruditzen zaitor, datu oso adierazgarriak daudela. Eta balio izan du, baita ere, proportzionaltasun sistema honek balio izan du, jende xumeak, kasu batzutan, jende xumeenak funtzio publikora sartzeko eskubide bat izateko, ez? Jakina, proportzionaltasun sistema horrek izan beharko lituzke salbuespenak? Bai, zer egingo dugu Arabako, Lautadako, 2 edo 3 langile dituen udal batean? Ba, igual ez da beste erremaiok, danetan jarri beharko da, bintzat herritarrekin harremana dutenetan jarri beharko da derrigortasuna. Edo derrigortasun indize oso apala daukaten kasuetan, gazterian, gizarte zerbitzuetan, hor gehitu beharko dira, jakina, salbuespenak egin beharko dira. Baina, iruditzen zait, hori esan dedan bezala izan dela positiboa. Baina, iruditzen zait, bi gauzatan behintzat bai, eta horrekin bukatuko dut, bi gauzatan hobetu behar direla gauzak. Bat, hizkuntza eskakizunen konfigurazioa. Beheko mailatan, bereizi behar dira gehiago oraindik idatzizko eta ahozko trebetasunak. Ez dauka justifikaziorik idatzizkoak horrenbesteko pisu izatea. Bat, bi, belarri prest, gizarte esperimentori egiten dugun hori aplikatu behar baita ere administrazioan. Eta ulermenaren balio autonomoa aitortu beharko genuke gehiago. Hori batetik, hizkuntza eskakizunen konfigurazioan. Eta hizkuntza eskakizunak egiaztatzeko bideetan ere, uste dut, hobekuntzak egin behar diala. Ebaluazio performatiboa, alegia, lanean, ari zerala, hizkuntza eskakizuna egiaztatzeko aukera, badirudi zabalduko duela Jaurlaritzak, urrats on bada. Baina, garrantzizkoena falta da nire ustez, eta da, euskaltegietan izatea hizkuntza eskakizunen egiaztapena. Kasu bakarra da, nire ustez, munduan ikasketa prozesua eta ebaluazio tituloak ematen diana bi bide bereizietatik, alkarrekin zer ikusik ez daukatena. Pentsatzu hau egingo bagenuke unibertsitatean, ze eskandalo montatuko litzake. Eta amaitzeko bi hitz, berriz ere, printzipioei buruz, bueltatu nahi dut printzipioetara pixka bat. Berriz ere, reklamatuko dut, hizkuntza politika, eta bereziki eztabaidan dezuen lege aldaketa hau, datuetan oinarritu behar da. Ez bakarrik ustetan, datuetan. Batetik. Eta nahi nituzke, Ibone Bengoetxea sailburuaren hitz batzuk ere irakurri. Euskararen biziberritzea ez da bermatzen administrazio publikoan. Horrekin ez dut esan nahi, ez denik importantea, baina euskararen erronka ez dago hor. Esaten zuen berak. Nik bat egiten dut horrekin. Eta erantziko nituzke bi gauza. 21. mendean, euskal administrazioetan euskararen erabilera ez dago lotuta bakarrik hizkuntza eskakizunen indize altuago edo bajuago batekin. Baizik dago lotuta beste faktore konplexuago, aldakorrago eta teknologikoagoekin. Eta hori kontuan izan behar genuke. Ezin dugu 20. mendeko formulekin jokatu hizkuntza politika egiten. Mila esker. Eskerrik asko, Egia jauna, orain legebiltzar taldei